zu zer moduz? Ze irratian ere, Padillarekin begira entzun zintugun, gazteara etorri zinen, euskaraz egin zenuen, zure lehendabiziko elkarrizketa ura. Zanderek esan duena, pixkat, beldurrak eta kendu eta ez? Osa, eske niretzat, nire ikasketa egin ditut, bueno, parte asko egin ditut euskeraz. Eta niretzat, badakit euskeraz hitz egiten, nire hiztegia laburtzen ari da, ez daukadalako, hori sorte hori euskeraz hitz egiteko jendearekin, nire lagunekin edo familiarekin hori da. Eta niretzat, azkenean da kultura, eta da nire kultura, hemengoa, eta niretzat hori oso importantea da. Eta batzutan lotxaren gatik edo, beste kontuen gatik, ez dezu hitz egiten, nire euskeraz da perfektua, baina nire, amaeta izanez gero, niretzat oso importantea da hori, nire aurrei ez gertatzea ni gertatu zitzaidana. Beste ingurua eukitzeko eta euskerarekin beste harremana izateko, eta hori, ez maitasuna, baina niretzat dauka lotura asko euskera nola lanarekin edo ikasketekin, eta ez hau egiteko. Hori da, eta niretzat beti kultura zaindu behar dugu, kultura erabili behar dugu, eta ez da inporta, nire euskera ez da perfektua, baina saiatzen naiz, eta hori. Eta zure aurrek amarekin euskaraz hitz egiten izan dute, oso ondo. Eskerrik asko. Vale. Asko pozen gara, Gabriela.